4 edizio jokatu ditu Winter Seriesenak alegia eta 3 irabazi. Lehenengoa Jon Zabalarekin, beste biak Jon Ibarluzearekin hain justu. Koska bat edo bi dago besteen gainetik. Magia sortzeko gaitasuna berezkoa du. Aurkariak hipnotizatuta uzten ditu. Magiaren indarra horretaraino iristen baita. Aritz Erkiaga, ongi etorrira berriro txiktxakera eta zorionak Aritz. Regazko. Gurekin da ere bai, Pakito Lujanbio, gure kolaboratzaile txintxua beste behin, nik buruz buru Aritzekin ezin dut, orduan esan dut, laguntza lortzen bade, hobeto moldatuko naiz, ezta? Pakito, zemoz? Gabon bileidi, ez da bilan artian ere Aritzekin ezin diagu. Eta Gabon, baina ez txitsak erabaizik txulara. Bai, arrazoidek, bai. Txulara. Txula, kaso ontan. Txitsa txulara. Arrazoidek, bai. Gabon bileidi. Bai, Gabon. Placer bat. Biharamuneko sensazioak nolakoa dira? Ondo, bertan partidua bastante ikututzea maitxuna, baina, ez da grabien, deskantzo pizkateagaz azauko da, eta horre aldetik nintzet burukamen bakitxia. Datorren urtian errepikatzen badizute pareja bezala, baten bat aserretuko zaizue? Ni pozik, jonegaz ikitzen banabe, momentuz guztela, ez da, kantxatik kanpore ondo itzen dugu berba, askotan konpontzen gana ondo, eta gero hori kantxa barru nigertzen da. Partidu askotan txartu hasi gara, baina, bat abestiari esan, zer konpondu, zer aldogune aldatu, eta hortik jundize gure garaiken. Datorren edizioa urruti xamarra dago, baina irabazleak errepikatu egiten du hori dago onartuta edo oraindik zintzilikan geratzen da? Ez dut uste. Diego eta Lopezek irabazi behin, Diego retira biltzan eta horregaitxik aldatuko ben, baina ez dakit ez da inun idatzitxe bitzet errepikatuko da benik. Lehen da bizi guazen hitz egitea pixka bat atzoko giroaz, hain justu atzo finala jokatu zenuten eta lehen esan deten bezala, 3. txapela eskuratu duzu. Nola bizitu izan duzenun giroa, Aritz, etxetikan Gernikara iritsi, nola bizitzen dira olako ze sensazioak sortze izkizu? Gure aldetik lasai, ez da, bai azte bat baino goitxo, ez da, finalien egon ginenetik bai zurrumurru egon zala, aldigilako azkenengo partidu otzain iruen be alkarren kontra jogatu benun jakin de finalien egon goargi, eta hango garaipena bai bakalien baskok emon gaitzuela favorito, baina guk jakin dugu hango partiduk ez alaukiko zer ikusitik finalagaz, eta hor partidure lasai, baina fiantza askorik ukibarik, ez gerotan mutzeko hasiera txabatez. Atzo Gernikara iritsi, ze ordutan iritsi zinen? 11 bost bitxia. 11 bost bitxia, eta somatu zenuten giro berezi hori, jendetzak kaletan zehar edo inguruan behintzat, festa giroa? Bai, guk gainera prontoen aguna parketen dugu, eta egon zan jentie, kamaraketan egon zin, eta gero erritxik asko goizeko marretan urtzen erritxik, leku eukitzeko eta gauzak bertan zibiltzeko persaka, eta bai gatezar, movimendu. Pentsatzen dut, herrin izpazterren, da leiko lasai, aste osua, baita ordu batzu lehenago, baino behin, jendetza hori ikusi kamerak eta bildur estenikoa pitxin bat sortzen du, edo nahiko lasai hartzen dituzu gauza horiek dagoeneko? Bai, ez lasai, ez da, ez da lehenengoko finala bez, eta Boitzen zara, eta badakizu kanpoko zaratien noiz kanpuen, ni normali pronto esatzen nazenien. Ez dut eizen aurkariz egin bet berroarik izitxe, egun nezan, eta jonegaz ibarluzea gazati
berbetan, bai, zelan berotu, zelan gauzak egin, eta hori bai genuen bikoteko lana. Bai, burbuila batian sartzezea, ez? Zona ze hortan, ez? Bilduta, ez da? Bai, frutua sartzen hasi nien ja normalien berbak itxi. Bai, Pakito, eta nola bizitzen da Donostiatikan azken orduko sarrera lortu, lagun giroan kotxian, zemoz izaten da bidai hori, komentatzen dituzue nola izango, bai. Bai, osea, etengabe horretaz hitz egiten, anetzan beste gauzetaz hitz egin, pilota gora, pilota bera, anetzan beste kirolarik, igual, konparazio bat edo igual kasun bat oze, baina beste dena pelota, eta izan zen netzat sustekoa, zeren zerbait zurrumurru bat entzun ostegunian, agian izango nula zerbait, eta bueno, ostiralian, izugarrizko albiste mantzian, lagunon batek, primeran portatzen dananekin, primeran portatu zen, da, bueno, aukere izan dunun, da gaina aurten, izan dut, zera, estreinuekua, urrian 26-kua, urriko azken astelenean, 2 partidak izan zianak, kanpuan eguraldiarra, dena festa giroa, desberdina, atzokuan desberdina, azokagatik, baina atzo ere, bueno, txolatzen ikustea hango giroa, eta, bueno, geopartidutaz hitz egingo dugu, baina giroa, saretik armailetako giroa, César. Eta seguramente kotxian beste komentario horik etzen uten izango, Aritz eta Joni Barluzea favorito garbiak edo, bueno, beti izaten da esusteko bat sortuko tedan edo baten izatezun edo hau inbierko lukete Aritzi eta lauzirik ere irabazteko. Bai, nik ere esaten du, baina kontuz, partido jokatu inbierda. Jokaten behar da, eta nik esaten nieten, lehenengo edizioen, Jon Zabalarekin, finale eritzi zian, Goiko eta Aimar Aldazabalen aurka. Eta favorito zian, Goiko eta Aimar Aldazabal da. Favorito ikizan gabe, txapela, Aritz eta Jon Zabalak. Bigarren edizioen, Diego eta López iritsi zian, Barandik eta Lekerikan aurka, finalea, etzan finalean egon. Iaz ere basauden beste bi bikote, teorikoki edo a priori esaten da bezala, favorito hau hasian, Ibarluzea inkognita bazen, eta zeuden Johan eta López, eta Goiko eta Leke, favorito nagusi bezala. Tokatu zitzaien bera, orduan, etzan semifinaleko, finalerdiko ligaskarik izan etzen ez, finalerdin tokatu zitzaien, eta jende guztiak esatezun, final aurreratu zela, finala bezala, bueno, Aritz eta Jon ez zeuden favoriton artean, baina finalea sartu zian, eta gero ikusi genuen nola izan zen finala, jaunda jabe, bueno, mendikan begiristan dauzkagu, zenbat erremat egin Aritzek. Eta aurten nik esaten duen, aurten favorituk basauden beste bibikote, horre sustekoan Barandik eta López, eta Johan da Lekerika hor zauden, baina, bueno, zailkatze ligan, kanpun gelditu zian, eta orduan, zeuden Aritz eta Jon, favorito, orduan puntu asko irabaziztut, eta gero, azkeneko finalerritako ligaskan partidua jokatu zutena, Ladutxe eta Mantxin kontra, eta bigarren zetagua ze izan zen, Aritzek ondo esan duen bezala, jende guztiak eta jokatu inbierda. Eta bestiak, txalotzekua da nerezan Ladutxe eta Mantxi, etzian buru makurretorri. Landu zuten, saiatu inbierda eta saiatu zian. Baina hemen gauza bada, estrategia, taktika, eta gero ahalmena izatia, oie. Eta ahalmena, badakigu, hemen non dagoen ahalmena. Bukaeran, atarian, frontoiaren atarian jendea biltzen gera, ezagunak agurtu eta bar, eta ikusi nun, agurtu nun, kirol kazetari historiko bat, Euskal Telebistan, nik errespeto ondiona zordio dana, tartekare esatari lanak egiten ditu, eta galdetu nio naizu, favore batek eskatuko izute, gaurko kronikaren titularra zein ipiniko zenuke?
eta hoi faena, hoi zea, iteidia gara, guain batean hemen esan biherra, eta pentsako hor geratu zen, eta esan zidan, partida txarra, baino onenak irabazi du. Aritz, zu askotan edo entrevistak eta adierazpenak egiten dituzunean, ez dezu gauzak zuritzen baizik, eta beti pentsatu izan dut, bueno, sentitu duna edo esani egiten du, ez? Gaizki jokatu badegu, gaizki jokatu dugu, partio txarra izan bada, zuritu gabe. Sensazio hori daukazu ere bai atzokoaz, Aritz? Oso txar, faio asko, erritmu gutxi, eta ni pentsa dute finala izan zala. Finalak urduritasun handitxe sortzen dauen, gu lasaio funginela pentseten dut, iez finalien egon, bestetik Bilbon be alkarregaz jugatuta irabazi genuen, Iban Luzeak eta nik, eta jakin genuen pixkatzen nondik jongo zan partidu, eta ni pentsa dut igun lauditxek eta mantik hori falta jakela, atzorza pixkate. Uinterra da, mediatikoki, dagoen txapelketarik garrantzitsuena, zer sortzen dauen, zer berba izen dan, eta ez da, eta naiz eta lasaixi izen hor barruntza gozen nien tentzinoak, gertzen da. Gero, pentsu laurok kontagizio ginela da non akatzekin. Momentu batean geuk esan genuen, berdera gota eta gabiz irabazten. Así que ez dugu gauzat koriken bier. Ez dugu loratzen legindu biertan tuek, bueno, ABC esaten dana, hoxe eixin alegindu binen irabazteko. Pakito, armailetatik sensazio bera dakak kazetari honen bat egiten dek, partidu txarra, baina honenak irabazi du? Bai, emozioz betea, eta Aritzek esan duen bezala, finalak beste ezaugarri batzuk izaten ditu, ez da zea aurreko partidua jokatu zutena Eladutx eta Mantxin kontra Ligaskan, horretze honezer jokun, finalean, zeuden, eta ja final batien beste ezaugarri batzu daude, ezta. Eta orduan, emozioa gainezkaseon, baina dizdira hori, dizdira etzun izan du, partiduak etzun dizdirarik izan. Eta, bueno, izan du, bueno, gero goitxo ingo dugu, torneo zuan izan du. Arit, jakimina daukat, pentsatzen dut, Jon Ibarluzearekin, Lauzirikekin, aurretikan hitz egiten dezuela, ez? Etxatela ara aliatzen da, bueno, ze pelota ateako dugu, baizik eta pentsatuta daukazu aurretikan, ze materiala erabili. Zuen kasuan, asmoa zeintzan, pelota bizia, pelota motela, edo aldatu tarteka, zeren nik negoen palkotik ikusten da neko ez nun dominatzen kantxa osoa eta enitzen jabetzen materiala aukeratzerakoan zer kriterioa jarraitu zenuten. Nolakoa izan zen material kontutan? Justo final erdietako partiduen akatz bat egin, ez genule berbain, atara genuen pelota biziz eta final erdietakoen, ni pentsuten aban toki zeukela, baina ez ban euki tokirik, fiskate erretan moduen edo ez ban, frontiz jota gero ez ban korritzen. Eta hor pentsut ez genule berbain ondo, eta hor akatzatut ibazan ibaldutzeak horregaitzik. Alegintzen zalako dominetan, eta ez zan izen hori helburu. Gure helburu zan gehiago, peloti betik ibintxie eta tokedun pelota baterat bera atzeratzi. Eta hor final erdeetakun gero, sortzi eta bi edo ginen galtzen, eta genuen berroa, eta eskatu notzen ez dala horregaz pelotie gazona jokatu bier, bestera batera nahi nemala jokatzie, eta gero jakon pontu genuen, eta ondo. Eta gero finalea begide, final erdietako bigarren zatixein doa zan nahi genuen jokatu. Pelota aukeraketan toke duen pelota batzu nahi genuen zen, eunda sortzi, eunda zei erdi partin dozkuntz, final erdietako pentsu eunda zei batea zamaitzu genule, Egiz euzan, toki ibiltzi, frontizen jotakuen ibiltzi, eta Ibarluzeak ez saltzen bierre ukitzi. Atzo, iruditzen egoaiziak jotzezula atzo, eta horrek ez du lagutzen, ez? Egoaiziak sekatu iteu giro, lehortu, ez? Bai, sestuak eta pelotan ere notatzen da. Antzen bat ezan alako zerbait edo etzen uten horrelako zer sentitu edo somatu? Ez, bueno, guk aukatu denun pelotie, bizizien eta bikue, eta orduan ez ban, eta gainera pelote bazpedi pesale zegoen esan duan, helau modun peloti esanen.
eta horrek lagundu duzun. Errematatzeko garaian, iruditu zitzaidan, bestetan baino gehiago sakerrestuan batipat atzera botatzen zenula kostadilua. Hori estrategia bezala edo agian fizikoki zerbait bazenulakuan edo zergatikan izan zen hori. Bai, Mikele asko kubritzen daukantzi, eta zaki atatzen nila dutxe, berabe aurrera etortzen da. Orduan, dejadai bota berroazu, ondo bota bizu, zeire botatzen baduzu, ladutxe ez entzeko dejadara bat izkail luze botateko, Mikel helduko zan, botako baina hori pentsetok. Orduan gehi izan, atzien mantentzeko, gero egul asko sartuko ganitzen, enitzen holan asko sartu, lan aukera asko duki, baina holan gehi sartuko ganitzen, egul baten bat, zei ingurure botateko, batutan atzin mantendu, gero horrengo kundea aurrera botateko. Peligrua aurreko kuadroetan zegoen, hain justu ladutxeren eskutikan hor partidua alde batera edo bestera jotzeko uteko hor zegoen marra. Bai, ni pentsa bat Gernika baten aurrelarisek irabazun dagoela. Atzelarisek ez daukanduko, baina irabazi oso gutxitan irabaziko dauk. Mantzik danak aldutxu sartu, baina egin tanto askorik ez dutxu zengo. Orduan jakin genuen horre ladutxe izango zala balantza erabakiko gana. Pakito, nik ez dakit ire sensazioan olakoa zan partidua ikusten hain zela, nire zen naiz eta dizdira gutxiko partida izan, kontrolpean zeukatela, ez? Hau da, esaten dena, jugando con los tiempos, ez? Pixka bat, bueno, naiz eta markagailuan hurbildu, baina beti aritzek mendean hartuko ditu, lehenago edo geroago, ez? Bai, zauka sensazioa eta gero, markagailuan nola juntzen, pixka bat errebisatuz, ezta? Eta nola izaten da, korrikalari bat, edo euskal korrikalari garai batian 60 plaza nola korritzen zuten, ezta? Eta nola askon taktika izaten zen pixka bat utzi hurbiltzen, haiek zea jo eta hurbiltzen zionean, beste zea esprintxo bat. Eta orduan lehenengo jokun ikusi diat hasieratik hasi ziala Aritz eta Jon aurretik, hirugarrenean edo enpatatu zuten, jarri zian behin bakarrik jarri zian aurretik Ladutx eta Mantxi, lauteiruan, launa enpatatu zuten, eta hortik aurrea izan zen, bitantonaldea, irutantonaldea, bitantonaldea, irutantonaldea, eta orduan, sensazio hori kontrolpean bezala. Eta bigarrengo jokuan, beraiek ere, ateazian, izan zen momentu bat ikusi zaion Ladutxei, kale, no bale, hemen beste aukerarik ez daukagu. Eta orduan, indartsuago, baina orduan ere, izan zian, jokuan erdialdera edo jarri zian Ladutx eta Mantxi bitanton aldekin aurretik, baina ja enpatatu zuten da, hortik aurrean juntzan bitantora, irutantora, hor jase 13garrenean 13 eta 12 egon zinaten, uste dut zu errerriatu zinean izan zela, zukoan zinean aldageletala, han txokoa bota zenun da txapa josi zunean, hoize izan zuen 13-12, eta ordu arte ikusteguan kontrolpean dago, hemen kontrolpean dago, baina ez genekigun, armailetan ez genekigun zer gertatu zitzaion Aritzi, 13garren tantoan aldageletara joan zanean, ez da? Hori, geroago jungo geha pixkanaka... Baina bai kontrolpean, eta gero kontrolpean, markatu jainazio, kontrolpean nik Aritzek, lau ediziotan ez dut ikusi 5 pasa egiten. Atzo 5 pasa egin zituen, lehenengo jokun 3, eta gero beste eta Aritzek eta oan izango du presio. Eta bukaeran, ane murumendiarazi esan zion, hori kontrolpean zaukala, hori ere kontrolpean zaukala. Pakito, galdera hori, ego diogu justu, Aritziz, berak esango igu, kontrolpean zeuden pasa horiek, kontrolpean zegoen naiz eta markagailuan hortxe eukin momento batzutan, ez zenuten pasa estuasunik inoingo unen... Bai, zakiena, bastante kontrolpienek izan, gorutze botaten modu baseitxe topetan, ikusten dut arriskue, baina, gero inmotxe ataraten badot eta Ladutxe bezala holan ezakera asko sartzen den, orduan
eta karnekan bezta oso erreta pasa aterari. Goixen joten baduzu, da bai, baina bien eskero, normalien ez da bat eskurik eta esan duten modun laudutxe bezpada sartzen, ba hor motxata eta bastante kontrolpien. Eta gero markagailune, ba egizan, hori kontrolpien, hobeto batanto gehiago aldi eukiko banean, baina, bueno, ez genuen euki ritmo horik, ez genuen enitzen azko hau sartu bez errematetan, sartu gehiago peloteora ibili ginen, eta hor ba, egizan ez genuen bape kontrolpio ginen. Bai, Ladutxi zesta apurtu zitzaion, eta gara, nitzan konturatu zer gertatu zan, nik uste nun, beste zesto bat egin artea zala jokatu zula gelditze zitzaion partida, ez, oraindikan. Eta gero, gaur goizian pakitokin daizketan eginiela, eta Goixerrik esan omentzion bestiak eskapatu itzezion nunbait, beste bigarren horri, eta Goixerrik esan omentzion ez honek bakaniko indarra, eta segi zesta zarrarekin jokatzen. Bai, portu da nien eta Iñaki Goikok eta eukibuen zezki, eta zesta zarrateaz egon zan beroten, baina gero batza barrure funtzan, eta bai Goixerrik bantza esan gotzen aldatzeko, eta bai apurtutako jarraitzua. Gaur ikusi dut bideo motxo bat, nun Goiko ikusten dan zesta erakusten, eta impresio ematen dit, jode, anuak gustatuta zeudela, osea, esan nahi dut, nola jarraitu zezakeen, halako puskatutako zesta batekin, ez? Ez da Bai, nupe gero ikusitza zelan eukideaben apurtute, barraru iate ondo eukibalako, baina bai, nik hori zentzazin eukinoan apurtutako zestiaz jarraitzu bala. Bai, zeren apurtutako zesto batekin jokatzia, deno dakigu, indarra galtzen da, ez da kontrolatzen, bueno, beraiek jakingo dute ez. Pakito izaten nion, eta atzo, hain justu, emazte aldamenean nuen, eta lehenengo jokoa irabazi zenuten nian, ez? Esan nion, orain hasten da hemen, zu artifiziala gazikoia, ez? Festagiroa izango dugu aritzen aldetikan, Pakito, baina nire harridurarako, etzan izan bestetan izpasterko magoa derrepente hasita tikitaka hemendik eta handikan, baizik eta... Eskubiaz. Bai, aritz, nik desertzioa ez, baina koño esan nun, joder, esan dekena ez daka inungo zeharik zeatikan, ez genuen ikusi, beste partidetan agian ikusi izan du dugu, ez? Naiz batzen ez dakat Pakito memoria, baina joko, lehen biziko jokua irabazita, joder, gero, ituarteri buruz esaten dutena garai batian, sortzitik handa, tikitaka, barrura, eta horre, repertorio osoa, ez? Partidaren dinamika nahazte borrazte hori, ez? Ezin erritmu hartu, ez zut lagundu, zezizio? Bai, hoxe, nipentzu finala, ez da? Finalen presinioie edo apiskate venga irabazin dira. Hemen espektakulu gutxi eta irabazela. Eta irabazeko biderik honena pentsau genuen izen zala pelote guren geixau kinela, eta hortik nahi genuen erun txapela irabazin nahi genuen, edo zein modutara ez da, politxo izango zan errematiekin, baina, bueno, bertan momentin pentsau genuen, da erabakirik onena izango zala atzien botatzen. Baina, gero, Pakito, esaten da, aritzek eskubia ez dakala, ez dala deretxista horitzakua, baina bere gaiztokeriak egin zituen, Eta bat 13. tantuan, bipar eta ikusgarriaiek. Bai, osea, ez kostaua, errebesa, kostaua, batzuk barruan da sartu zuen, beste batzuk txapara joan zaion, txitxakea, eta eskubila, eta txapaganek, txapaganean perfecto nola sartu zituen, eta biparetan batzuk, eta eskubilekin da, eskerrak eskubilik ez daukala. Gaur eskubila astintzen nahi da, errebesaina. Nik sestuana puskatuari horrea pixka bat itzuli nahiko nuke, gauzatxo bat, nik telebistan. Han ez ginen jabetu sestua zarreakin segitu zula. Probatu zula, beste sestu bat, pare bat pelota bota zitun, eskubilekin da eskapadan joan ziala. Sestua puskatu zuen tanto haua, egin zuten Ladutx eta Mantxik egin zuten. Zeren Aritz,
gelditu zen pixka bat motx erremotean, segitu zuten jokatzen, ez da? Sestua puskatu zuen, nik telebistan berriro ikusi dut, Ladutxek pelota bat harrapatu zuen, oendik gana errebesakin, da ondo botasun, eta gero erremotea botasun mantxik, eta aritz etzan pixka bat behan dubili izan, lurrea botasun bere burua, baina ez zuen altxa. Eta zutitzu zanean, Jon Ibarluzeari esaten dio, Jon, buruz, azalduko diguzu zertzen hor. Bueno, gero besan dutzen, ez da, bertan deskantzu den, bueno, badutxe zesti aldatzen horrenik. Partidu irakurtzeko, pixkat ikusi badau zesti apurtu dabela botateko Berari botatzeko, ez da. Bai. Ba, eta gu esan genuen, tantoa beraiek egin zuten zuen, eta orain estapaten zaion sestuakin, sakia Ladutxek egingo duta. Sakia perfecto. Eta, bueno, ez gu ez ginen jabetu berriro apurtutako sestuakin segitu zula, baina, bueno, horixe zen. Detaliatxuei. Eta gero nahi nun azpimarratu, esan dizuden bezala, ikusi nun atzo bestetan ikusten ez dutan laiku batetikan, ez? Palkoan, da atzeko partian, baino, bentaja badauka, pelotaren ibilbidea neko ez kantxan egongo banintz bezala, baino, trajektoria eta ondo ikusten da, eta zenbat izkutuko lana egiten dezun aritz, pelota zailak sartu, asko gesto tekniko ugari, fijatzen gea, daukasun doain hori, ez, magia egiteko, erremateak eta baina zenbat eta zenbat ezkerparetan, errebesakin, errebotetikan, zenbat lana, eta esaten nun gu, askotan, esaten dugu, eta bestia, baina ze zaila dan ondo jokatzia, esan nahi dut, alako Gernika bezalako kantxa batian, eta dana borobiltzia izugarri zaila dela. Horregatik ni atzo poz hartu nun zer esaten nun, aritzen kasuan gaur ez du dizdira beste bere egun honenetan bezala, baina zenbat eta zenbat izkutuko lana. Bai, hori Ameriketak erakutzen da, eta han kinelak jokatzen da zuzenin egunero, handakizu zelan ipinio izaren kantxan, laguna zelan konpondu, aurkari bat dator, beste bat dator roben, pelota aldaketa dator, egoera danetara moldo bizara, eta nintentu dute hanik etitzako gauza bat dalo hori. Bai, Pakito, nik gogoan daukat gu mutikozkorraen ginela Bartzelona jokatzen, orduan 16 urte bete berriak, eta negun Amerikeratara jute ziren, eta gelditze ziren, txino, eta, garai bateko izarrak kastigatuta zeudenak Ameriketara eskuteko, eta tarteka jartze ziguten ondarrez batekin, edo txino, edo lako egurbiderekin, eta normalian, baina gehiago hobeto jokatzen genuen. Zatian, hain justu horregatik, ez? Txarrak kenduta onak utzi. Eta nik usten dut halako lana asko egiten dezula. Ez diot meritua kendu nahi Jon Ibarluzeari, zeren usten dut txapelketa oso bikaina egindula, ez? Ematen du, aritzen lagunak galdu inbierko luke. Palero, esan nahi de, atakatzen badezu, antxe dago zuloa. Baina ez du inungo momentutan erakutsi egun batian 5-6 akatxe egin zituen, hasi bezain pronto, ez da aurreko partidan zan, edo eta gero ez zuen utxik egin. Eta atzore, nik usten dut bakoitzak, ez dakit Pakito ze tankera hartuko dioken, baina lauen maila ikusita, bera egon zan, nik usten dut, dukunena, Pilota bakarra galduzun. Atzo pilota bakarra galduzun. Eta beste partidu hori, hasi izan da neiko patxal, izan zen aurrekua. Aurrekua, finalerdiko ligazkan azkeneko partidu hori, Ladutxetan Mantxin kontra, eta berak esantzun bezala, ikbatezun igual, ez zeon ezer jokun, da igual tensio puntu pixka bat falta zitzaion, edo olakon bat, eta bai, hasi zala galtzailea hasi izan. Gero oso ondo zuzendu zen,
eta atzo hasieratik bakarra galduzun, eta egin intzitun, 3 bat tanto egin zitun, uste dut. 3 eginak eta bakarra galdua. Zenbaki oso onak izan du zituen. Eta aritzetaz ari geha, baina 17 eginak atzo ere. Eta dizdirarik gabe ari geha esaten, baina 17 eginak. Bai. Zer da basta. Aritz, txapelketan zehar, zemo sentitu zea, konfiantzaz gainezka edo deseroso, nire iruipena izan du da, batzutan ez dezu etzenula eman dagokizun maila, ez? Eta hainbeste klase daukazu, momentu jakin batzutan, horrekin nahikoa zenun moldatzeko eta partidak aurrera ateratzeko, baina denok dakigu kirolariok, izaten direla momentu batian fizikoki ondo zaudelako, edo ondo ez zaudelako, edo xestua ez dakazula oso ondo. Txapelketan zehar, nolako sentipenak izan dituzu? Zesti oso ondo eta fizikoki inoma miniparik, eta gero gulba presinik, ez da lehenengoko egunetik, Johan Dalekin kontrako partidu izan zen, final herrietarako zailkatzi edo ez, eta hanbe lehenengo gozeta izan zen, pixkate tentzino handikue, eta irabazitxe, bigarrenien pixkate liberau ginen, eta areka daiten handipentzot asko lagunduzkule. Gero handik aurrera be, ligilako 3. partidu urrutia da Basken kontra hartu jokatu denun, horrek mini izen, naiz eta zailkatutza egon, ze final herrietarako peze konfiantza batea zuiz galdutu dira bazitxea zuiz ez da, baina gero ligilako partiduek izaten dizazko urrunera begin ezaz, ez da hori partidu bakarrik, eta zauzpentzetan hau izin gero zer kaltein gozten, eta nipentzot geixau apektatu goztela igule bori presinio edo urrunea heldu nahi itzepie, eta gero bezaztu parik. Sorpresak izan du dira, Barandika eta López kanpoan gelditu, Johan eta Lekerikare bai, zenik esan ez? Azkenian hori ustekabe bat izan da txapelketan, Hola, balorazio labur bat pakitu? Izan du da. Nik kasi gehiago Johan eta Lekekin, hartu dute horre esusteko handiagoa. Barandika, lesioatik etorri zala, itzuli zala, denbora puxka bada, baina gero gehiagi puztu zen hoien favoritoa zirela, zentosten ligako finala Durangon irabazita, baina, finalean nola iritzen aurrekari batzuk badira, Markinako Gran Eslama ere irabazi zutela, eta, orduan pixka bat egintzan, astoa ondo saldu behar da, ezta, orduan antolatzaileek behar dute jartzea. Eta gehiagi jarri izan igual pixka bat beraiengan, eta horre, Urresti, Inaut eta Gorka Lozaga batzukin topatu zian, eta lehenengo partidua galdu, teorikoki beraiez eran favorito nagusik, eta orduan gauzak estutu intzian, gero laduitz eta mantxe etorri zian. Johan eta Leken kasun etzan zen, lehenengo partidua tokatu zitzaien Aritz eta Jonen kontra. Eta orduan ez da, beste ajuntzian, bi gazten kontra hor, gero Barandika sestua berria zaukala, ez zun bat ere asmatu, ez sakeakin, ez peloteuan, eta askotan esaten da, joko sistema hontan ez da partidu batian bezala, partidu batian pixka bat emendatzeko edo badaude, baina jokotan bi pika bete, palo bat, eta hoxe gertatu zitzaien. Aritz, kontrario txarrena, Urrutia, gazte horiek Urrutiaren kasuan hankak izugarria dazka, bizkorra da, edo errematatzeroko garaian ondo bota ezkero, berdin da zein dagoen. Kontrario txarrena hor, Barandika Lópezan. Bitako oso favoritu zit. Zuberti ukido, ez dako eurentako zentxapela egizatzen batzuk, baina gero besti gazi eta hor gazi igulazko pasute jakena da, ez dokela holan partidu handixetan zelan jokatu du. Ondo doi zenin ondo juten diz, baina gero pixka paieten dagoen asko bajatzen daude. Eta hori zibi daue, baina hori Ameriketan hor ondo daz, han behikesiko daue
puntu hartuten, eta nik pentsa dute laster hori akatza kenduko dela. Behiratzen egon naiz zenbat setetan bukatu diran partidak, sailkapen fasean 5 partida 3 setetan eta 7 bi setetan. Gero, ligaskan 7 partida jokatu dira, finala barne, eta danak 2 setetan. Hori irakurketa Ez dakit, beste urtetan nik ere pixka bat hori behiratu dut, eta guztira txapelketan 19 partidu izan du dira. 19 partidu, eta 19tik uste du 6 jundiala, 3 jokota, 3 guztira. Eta beste, agian aurreko urtean partida gehiago joan ziren 3 setetan. Eta gaina gauza bitxiak gertatzen diren bezala jokuen sistema honekin. Galdudunak bitaba galduduna egin ditu agian bestea baino tanto gehiago. Aurten olakorik ez da gertatu. Pare bat partidun empatatu indute, 29 edo 30. Ez da hori gertatu. Zer esan nahi duen, joko sistema honek hori dakar. Baina egia da, 3 seteta, guk hori nahiko genuke, 3 seteta partido guztik eta 5-4 bukatzea. Eta ez, noski urruti eta basi gertatu zitzaiona, ez, azkenekun botia jota barra saltzia. Gaztiena hori dela. Ni pentsa dute 2 seteta jondala, behigul horregaitxik. Ja lehenengo zeta galtzen da ere, gazte asko etorri da, ez da, 10 urte gaztetu da, edo, hau, eta ni pentsa dut, hori, lehenengo zeta galduta gero, behigule morala ikututze, eta ez da jakin hori itxen, baina hori lastar ikesiko dela uste. zaildu inbiar da, bitartian aritz jaunda jabe, bitartian. Barkatu, galderatxo bat ari zentzat. 10 urte gaztetu da, egia da, 3 urtetan, zatik, 4. edizioa izan daren, 3 urte pasadi ezta. Eta 10 urte gaztetu da, eta naiz eta orduan 6 bikote izan zinaten, lehenengo edizioan, eta 2. aurrea, 8 ezta. Bale, nahi galdera da, gaztetu indata, joko maila, non dago, ordutik honea, nola ikusten duzuzu? Niretako bajatu da, baina ez gaztiek beste batera ikesi dagoelako. Goikoetxea, Diego horrek badakitxe jokatzen. Eta honek oso ona diz, ausarta diz, baina hori izan duten galtzen azten dizenien asko bajatzen diz. Baina ez joko maila gaitxin nipetza dut hori iketsiko da Ameriketan. 13 eta 11 zindua zela, sentitu zenun zaintiratu hori, izan zen bapatekoa edo ja partidan zehar ari zinen Bizkarra aldean zerbait sumatzen? Bai, ja, bigarren zete hori zen edo, pentsa postura txar baten esportu handi izin nabala, pentsa horrebesa gazi zen zala, nazin ditzen nabaritzen. Egon ditzen, dudan, ia okertuko da, edo ez, baina azkenungo aldageletara juna aurreko azkenungo 2 tantuk ja igerten eban jo izela, eta antxe, ja antantuen asko sufridu neban, da ja pentsa, barrure guti krema bat emoten. Nori zertan, taktika bezala ratxa mozteko edo benetan esan zen mina dakat? Luzatu neban taktika modure, aurreko 2 tantuetan hau konditzen jun barrure, baina tantu egin edo egin negalez, jarraitu neban, ero galdu neban enoltzeko. Ez nahi batzen, lehenengo edizioko txapelketa zabalakin irabazi zen unien, ez naiz goatzen nola zure ospakizuna nola izan zen, edo saltoka, edo kantario nola, zabala saltoka zizala seguru nago, zabala, Jon seguru, baina zure ez nahi goatzen da. Iaz aurreko urtean irabazi zen nun, baina unkituta zeunden, Goikoren kontra izan zalako, Goikoren ibilbidearen bukaera eta unkituta. Eta aurten, ere irabazi dezu, eta mina aurpegileekin. Desiatzen gaude, irabazten duzunean, zure irripar dizdiratzu horregi jartzea eta saltoka. Penatzo, ikusten zintudan antze, armaile eta hilotxe izan da, txapelketa irabazi dut, eta giza juan minez, minan kinua zenun, arpegilea etzinean, eta ikusi nahi zaitugu saltoka eta poteka. Aurrengoko urte nira bazen badago. Venga, egia den. Bueno, eta winterra bukatu da,
Aritz, eta etenik deskansorik, ez? Hegazkina noiz hartu behar dezu, Daniara Bihar joateko, goizean. bihar goizean. Bueno, nik gaur kasualidadez arratsaldian hor sare soziala begiratzen da, konturatu nahi ze parejak iten dituzuen, ez? Eta ikusi dut, Manzirekin jokatzen dezula, gero daude Johan eta López, Urreisti eta Gorka, eta bestia Barandika Lekerika, dia, ez da? Bai, nuke bain da la ordu erdi enteronez. Aplikazioen ikusitxe. Bai. Nik Aritz, berdin zaizu zeinekin jokatu, ez? Ia, zeren, bueno, ez dakit, López igual pixka goitikan ez dakit ote dagoen, baina azken finean nola kakotxen artean, Aritz nola zigortu, ez? Ezkenean, hartzeizu batekin. Danian juego terpizintza ona, behin jokatu dut eta gurre monduzkuen, Bai. Miami Dania Challenge bat jokatu genuen, Miamiko lau bikotz eta Daniako lau, eta Daniakoek gurre monduzkuen. Asko egitzik galdu genuen, eta, bueno, ioengotan pixkate horretzen du. Da, finalerdia, finala, ez? Bi partida, ez da? Hori da, ez? Jokatzen dezuena. Gauza bat daukazue alde. Esan didate, aspaldi ez bezala kantxa ziero naturala dagola. Ziero, estrañoik ez, txitxaka. Behin jokatu dut bakarrik, ez dakit ez dut ezagutzen zuen. Baina materiala berriarekin hasi ziren jokatzen, da unuzkio, materiala takera hartuta, eta efektuak eta oso natural omen dago frontoia. Da hori, beti eskertzekoa da, ez? Beti batipat berritan edo hemendikan ara joan da zerekin topo egiten dezu, edo eskapa da, edo auta bestia, baina ematen du hori oso naturala eta hori alde eukiko dezuet. Bai, guazten nien jonbito da prontoga, ez oturtzen zaietako mona zenik, eta baina, ikusiko dugu puntzinuie, ikusiko dugu anonoren zaietan bada zelan daun. Egun nien partidu ikusiko dugu, ia pelota batzuk albo dutzek bota, eta ia barixako perez. Mantzik ondo esautzen duango kantxa? Bai, barandikak eta lekepe bai. Barandikak eta lekepe bai, baita Lópezek ere bai, noski, Johanek denok azken finian. Bueno, Paquito, Barkatu, bilar zoazte Euskal Herritik 6 bikote batea edo bikoten baina badaudean. Bai, handauz, Mantzietan izango gara azkenak. Beste jornadia. Bai, leke juntzan, bai, igul bihazte edo juntzala. Barandika pasadan atzien, López ez dakit noizpundan, baina, eta Johan, igul Johan begau punguzan. Bale, hoize bezala. Gero, Paquito, beste aritzen beste aspekto edo zea bat, direktiboa degula Euskal Federakuntzan. Hala da, Aritz, ikusi genuen Aritz Erkiaga zerrendan, eta hain justu, zerrenda horrek irabazintzitun hauteskundeak Josemari Michelena buru dezuela. Zein izango da zure funtzioa direktiba hortan, aginte hortan? Ez da aficionatuekin. Ni profesionalekin eta enpresakin eta nik ez dute berbarik egingo, horretako abizaute da bai bera Michelena eta bai enpresate bai, nik ez dute logiko zelikusilik, ez elite txapeketen antolakuntzan, ez enpresakin zelako akordioak endi dizen, nik horre nazartuko, ni afizionarekin, egutek ise, Euskadiko selezinoi bai zelandoien aurrera edo ez, hori selezinoko gauzak eron, gero hori zestagileek eta gauzak konpondu. Esperantza handik daude, ez, Euskal Selezioa hor lehiatzen laizter ikusiko degula, ez badago arlo judizialetikan alukeriren bat, ez? Orduan lana desente eukiko zuen? Bai, nik ez, hori Michelena dugu, baina bai, oso lanpetute dago. Bueno, Paquito, sorte honen opa dioku zeari aritzi, eta Danian finala ematen dute telebistan, ez da? Zuzenean. Zuzenean ematen dute, Zapatuen larun baten. Bai, gabeko 11 laurden gutxi. Hango ordu batan, da, partida? Ez, han bostetan. Hemengo gabeko 11 laurden gutxietan. Zapatun, larun batan? Bai.
Beira, osea, que... Eske ikusi be programa batian, ordu batan, baina igual funtzio hasiko da ordu batan, claro. Claro, Bai, ez finala bostetan edo hasiko da, eta hemengo 11etan hasiko da, baina ETB-k 11 laurden gutxietan edengo daue konexioa. Bidai on, da hori ikusiko dugu, zailkatzezean edo, maila ona ematen dezuen, eta beste urte batian batek daki, ez, berriro hango master edo torneo hori egonkortuko da. Guk hor adi ongo da ikusten pakito, arean jozgea jungo, baina bueno. Ez. Osteunian ostiralian da larun batean horre ongo gara, aplikazioen bidez nola laba jabetuko gea. Eta ez dut uste, eskarmentu esperientzia duela urte batzuk izan zula eta esperientzia txarra, ez dut uste eraginkortasun idunik. Beste, hainbat ezaugarrin artean aritzek bat dauka, naiz eta kostau bat, txapagainen bat edo faldo eta inongo lamentazioi gabe segitu egiten duzula. Astu egiten duzu, hori bastar batea eta segitu egiten duzu. Atzera ez duzula askori begiratzen. Bai, baina, bueno, ingo dugu zen zaio batzuk, eta espero dute maila ona emotie. Pentsu dute oso txapeketa garrantzitsu dela, Dania sarratu zen pentsu benon bat amaira izango zala, eta pixkanaka bagazi aukeri emoten dabiz, eta espero dugu golan jarraitzi, eta ni pentsu dute eramanek horre apotzu hona indadela, pentsu dut oso garrantzitsu dela lehen izan duten modun, hango gaziek hanik ezibidabelako, eta ia zenbatetan poda gehiagoen, pentsu dute hona izango dela zestintzako. Ederki baritz, mila esker, beste behin gu atenditzeagatik nahin adeitasunez, eta hori sorte nora, eta esatia zestaputak behar zaitula gaur egun. Osea, urte batzutarako gazte horiek egonkortu arte edo eskarmentua hartu arte, pakito, premiak arte eta maixuare bai. Eta referentzi bat da. Gaur egun referentzi bat. Horren ikusten da, gazte guztik ere, referentzi bezala, beti ez da, epoka guztiak eta jokalari guztiak erreferentzia eta areze gauzak egiten ditun, eta gainak gaur egun dagoen teknologiaekin, edo gu umia ginen bezala, orduan gelditze baldin baiz irudiekin gelditze haiz, baina orain dagoa telebista errepikapenak, orduan, eta argi eta garbi, aritz da referentzia, ez bakarrik ikasten ari dien gaztentzat, profesionaletan edo erdi profesionaletan dabiltzan pilota jantzat ere bai. Eskurdin eskertuko dute aritz batipot, hango eskolan. Eta geure guztetan jako, gazik ilusinia etorten diz, gero eta ome gehiago datoz, eta posgarrizia da hori, eta seinalioa gauzak ondo da bizela ditzen danak. Hoize behar dugu. Bueno, animo asko aritz, eta hori fizikoki ondo konserbatu eta urrengo bat arte izango dugu elkarren berri. Bersotxo bat botan eito. Bestetako, hoxe da, eta bersotxo bat. Paquito, lo que pasa que, joder, rolla tuiteiak, a ver, venga, gaur nik ez botako, Nola zet? Ez, urrengoan. Hau du martxa petrolaro. Daniako txapela irabazten badu, botako ziote. Vale, zine. Venga. Bueno, Aritzi eta Joni ere bai, ez da. Osagarri ederrak aurten ere batu. Bata ikusgarria, bestea diskretu. Jon Bizkar zaile jala, pa aritz pilotu, jokota nortasuna duzue luzitu. Zorionak bikote, txapelaz gozatu. Zorionak bikote, txapelaz gozatu. Ederki, oso ondo. Aritz, eskerrik asko, ondo izan, Paquito. Eskerrik asko, Venga, ondo izan, tornarte. Adio.